Nian ezie, berro eta amazezin jaio zan, ni baino lehurte zarrau, nire irogoizen, eta itziar gaztina 76. Garai hartan izurreta laukatu, lau etxe, eta irogoiko hamarka hortan, jaionikoak ikusi gendun nola sortzen ziren etxien, kanpotar ugeri izurretara bizitzen, eta lau azerritik auzo batera bihurtzi ikusi gendun. Durangoko udalezien zati bat, udalerriaren zati bat zan Iurreta, eta nerrendi baten, Iurreta zan, jentearen eta jente askoren mentalitatien Durangoko auzo bat. Baita ere, esan behar da, bertako jatorrezko jentien artin bat zegoen Iurretako sentipen bat eta Iurretarriz identitate bat. Baina horren lau katuok Iurre artean ezagutzen ginen. Eta hor behar, mendatan moduen bakotza badakitzen nor zan zer, eta nor zan herriko zibat ofiziala eta nor zan bestie. Eta nire hortan hasi ginen, nerrendi baten, eduki gindun gauza bat desberdine, eta da, herri hartan egon zan personaje bat, abade, Julen Calzada, Burgosen Julen Calzada ugalde, Burgosen epaiketa jasoan abadia, berak herri gaztedi antolatu ban Iurretan, eta herri gaztedi horren inguruen bat zegoen movimiento, clandestino, baina bai movimiento bat, berezi, antolaketa berezi bat.